Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan Gustaborekin gaude Plazaolako Patzuergotik datorrena. Kaixo, zer moduz? Egunon Andrea, osungi hoi. Plazaolako bide berdeen eguna Lekunberrira bueltatzen da, ezta? Baina zer da bide berdeen eguna? Bide berdeen eguna, estatuko bide berde guztietara urtero zabaltzen den deialdi bada, eventu bada, eta honen helburua da bizikleta bide horiek ezagutaraztea, eta horren atzetikan dagoen eskaintza turistikoa, paisaia, ondarea ere sustatzea. Hori urtero orain dela 24 urtetik sustatzen da, Plazaolan urtero egin da, gure lurraldean, pandemia garaian izan ezik, justo 20. urten bertan bera gelditu izan, baina ja urten 24. edizioa beteko dugu, gure zonalden, eta esan duzunez, Lekunberrira bueltatzen da. Oroar, beti ospatu egin dugu txandaka Leitza eta Lekunberri herrien artean, baina azken urtetan erabaki genuen, Plazaolak berak, bide berdeak berak zeharkatzen dituen beste udaletara eramatea, eta azken urtetan, egin genuen Irurtzunen, Arrakilen ere, Latazan, Imotzen ere, eta aurten bereziki voltatzen da Lekunberrira bereziki dinotz, eta aurten ospatzen dugu Plazaolan 30. urte hurrena, Plazaola Partzuergoa sortu zenetik. Eta hau Plazaolatik antolatzen duzue, ezta? Baina kolaboratzailerik baduzue edo udalekin elkarlanean aritzen zarete? Bai, jakina, hori beti tokatzen den udalarekin edo afizioia den udalarekin egiten dugu beti lankidezan. Eta gero aparte gure Partzuergoko kideekin ere. Hori da beste helburu bat. Azken finean lehen aipatu dudanez, ezagutaratzen ditugu gure bide berdeak, gure lurraldea, gure baliabideak, baina horien atzetik dauden zerbitzuak, enpresak, artisauak eta lakoak ere sustatu eta promozionatu nahi ditugu. Eta horiek ere parte hartzen dute eventu honetan. Eta haintzuzen ere, aurten adibidez, prestatu, gero nahi baduzu itxeiko dugu programatz, baina prestatu egin ditugu ekitaldietan, hainbat enpresek, hainbat artisauak ere parte hartzen dute. Eta aurtengo honetan, zerbait berezirik prestatu duzue, esan nahi dut, 30. urte horiekin batera ospatzen duzuen egun honetan, zerbait berezia prestatu duzue? Bai, nobedade batzuk ditugu aurten, eta esan duzunez, urte horrena dela eta, egia zan bagen buruan, sustatzea eventu bat, non elkartzen diren, gure zonaldeko zikloturismoaren inguruan dauden eragileak, non biltzen diren, eta euren esperientziak, ideiak, proposamenak lantzen ditugun, eta aspaldiko kontua da, eta aurten ikusten denun aukera, urte horrena zela eta horrako etxekiarekin danak biltzeko, eta sustatu dugu edo egin dugu ziklotur Plazaola dituriko ekitaldia, hori bide berden eguna igandean bada ere, gaur bertan, maiatzak 3, egingo dugu lehenengo saioa, aurkezpen bat egingo dugu, zuzen ere zikloturren aurkezpena, maiatzean zehar izango dira hainbat jarduera, gau izango da lehena, eta esan dudanez, gure helburua da, gure lurraldeko zikloturismoaren inguruan dauden eragile guztiak biltzea, kanpoko esperientziak ere ekartzea, ikastea, eta datozen urtetarako baitugu hainbat ekimen planteatuta, Europako funtsakin, eta hainbat ekintza izango dira, gure zikloturismoko infrastrukturak eta ekipamenduak hobetzeko, eta horren atzetik dudarik gabe zerbitzuak behar dira. Orduan zikloturrek nahi du hori bildu hortzen dauden eragileak, zonaldekoak, kanpokoak ere gonbidatu, ikasi, eta ditugun azpiegeturak eta ekipamenduei batez bez zerbitzua. Hain zuzen ere, eragile hauekin handutatu dira. Eta horren aurkezpena izango da gaur, ez? Bai, gaur bertan, Arratzeko 7, Lekunberriko geltokia, turismo bulegoan, eta gaur hain zuzen ere, daukagu aurkezpen berezi bat, zera turismo sailak lagunduta, zeta turismo sailak, gobernuko turismo sailak, pasaren urtean aurkeztu zuen zikloturismoko produktu kluba,
batez bedago zuzenduta enpresandako, enpresa pribatundako, baina baita ere lurraldeak hortzen daude sartuta, plazaola ere hortzen egongo da, eta nahi genuen, haien laguntzarekin klub de produktori aurkeztea. Eta gaur izango da, zikloturren aurkezpena, eta gero bestaldetik ere klub de produktoren aurkezpena. Eta datozen egunetarako, maiatzak 9, ja ostegunean adibidez, Igone Mariez Kurrenarekin izango dugu solasaldi bat, Igone Mariez Kurrena da kasetari bat eta antropologoa, hainbat bidaia egin dituena eta zera bizikletan, eta ez zuzen ere azkenekoa egin zuen Islandian, izandako fierdotan, eta ekarriko dugu bere esperientzia eta nolabait autoesplorazioa eta bizikletan ibiliena nola egon berak esaten duen pasatia den Europako azken txokoan, ez da? Hori ostegunean ere izango da, Arratzeko 7 ere Lekunberrin ere. Eta gero, 24an, lehen esan dudanez, bilduko ditugu BTT eta mountain bikeen inguruko gure lurraldean dauden eragileak. Lekunberrin adibidez, badago Irunmuga Park BTT zentroa, Basaburuan ere badago lan talde potente bat BTT-a lantzen duena, Leitzan ere, Zakanan ere badire iniziatiba batzuk, orduan mai inguru bat antolatuko dugu, maiatzak 24an, Lekunberriko geltokian ere, turismo bulegoan, eta Arratzeko 7. Eta azkenik, ekainak 3an, nazioarteko bizikletaren eguna denez, justu aurreko egunean, igandea denez, ekainak 2an, antolatu dugu irteera bat bizikletan, lotzen duena, edo lotzen dituena Iruña eta Lekunberri. Iruñatik hasita, nola orain dela egun eskaz inauguratu zen bide berteko azken zatia, berreskuratu den azken zatia, Iruña eta artekoa, egingo dugu txango bat, horretarako egongo da autobus bat, egongo da kamioi bat bizikletak eramateko, transfer zerbitzu egongo da, eta helburua da ezagutzea tarte berri hori, Iruñatik hasita, baina Lekunberrin batuko litzake, eta bertan egingo genuke amaiketako bat, baina helburua da jendeak ezagutu dezan tarte berrien. Eta ibilbide bakarra egongo da, edo hainbat aukera egongo dira? Bai, berez hasieran Iruñatik hasita, Lekunberriraino iritsiko da. Oraindik ez dago itxita, baina baloratzen ari gara, ere baten batek nahi izango balu Iruñetik Irultzunetik etortzea, justu Irultzun dago erdian, tarte horren erdian, agian emango genuke aukera Irultzunetik etortzeko. Dira, justu gutxitu gura bera erdia dira iaia 40 kilometro, Irultzun markatu dago justu erdian, eta baloratuko genduke hori zabalduko dugu, itxi behar dugu, baina, jende jakin dezan, badagoela transfer zerbitzu bat, kopuru mugatu egongo da, izango du formulario bat izena emateko, eta hori jakin hasiko dugu, gaur egiten dugu aurkezpena, datorren asterako zabalduko dugu. Eta ibilbide hau edozein pertsonatarako egokitua dago edo? Berez bide berdeak dira nahiko lauak, nahiko seguruak, nahiko zentziloak ibiltzeko, nahiko errazeiten dira, baina egia da, beti zaiatu egin da berreskuratzen garai bateko trenbidearen trazadura, baina, hori gertatu zen orain dela trenbide zaharrak, trenbide zaharra bertan gelditu zen, orain dela 70 urte, eta tarte batzuk desagertu dira, autobiak edo autopistak hartuta, eta kasu honetan, gure kasuan entzuzen ere, Erize parean, udalean, hor badago tarte bat, non igo behar da, igo eta jitsin behar da. Orduan, egia da jende asko eramaten dituela bizikleta elektrikoak, baina, bizikleta konbentzionala baldin bada, egia da, badago zonalde aldapatzu bat, eta gian, kostatzen da zertzu gehiago. Ez da oso luzea, eta, esan beharra dago hori, tarte osoa ezin dela eskuratu. Zertu behar izan dira, tarte alternatibo batzuk, errepideek eta autobiak eta autopistak ere hartu dute garai bateko trenbidearen trazadura. Baina, gehienetan oso laua da, oso erresa, edonork egin dezake, eta, animatzea jendea hori egiten. Esan dudanez, badira tarte batzuk, salbuespenak direnak, aldapatzuak, baina ez dira tarte oso luzeak, nahiko laburrak dira. Eta, aipatu horrela gogoratzearren, edonor parte hartu dezake, baina aurretik izena eman behar da, ezta? Ze plazak batuak dira, eta noiz arte da epea edo?
Baina, aztu ditut pixka bat ibilbideak, bale, alde batetik edukiko dugu, lehen esan dudanez, zikloturren barruan edukiko dugu ekainak bian, Iruña Lekunberri egiteko aukera, bale, horretarako dago, uste dut 60 pertsonen dako zerako puru mugatua, gero nahi duena gero bere kabuz egin beharko luke, baina 60 pertsona horien dako badago autobusa eta kamioi zerbitzu bat bizikletak erabateko. Baina gero, igande honetarako eta bide berden eguneko programan bertan, urtero antolatzen dira ibilaldi batzuk, oinek bizikletan, oan arte izan dira, eta hori da beste nobedade bat, oain arte izan dira ibilaldi libreak, gu proposatzen ditu ibilaldi batzuk, eta jendeak egiten du. Zita batzuk hartzen ditu, ordu batzuk, eta gero jendea biltzen da, gutxi gora bere eguerdian, 12 aldean biltzen gara, kasu honetan Lekunberriko geltokian. Baina aurten, eta ez zuzen ere zonaldeko enpresa gidarien enpresakin, antolatu ditugu bisita gidatuak. Bisita gidatuak, oinez egiteko edo bizikletan. Lehenengo bisita izango da oinez, Iskier Urjausira eta ibilbidera, Lekunberritik oso gertu dagona, oso toki esanguratsua bihurtu da, oin dela 3 urte egokitu zena, oso paisajistikoki oso politika da, oso laua, oso sentzilloa, jende askok egiten du, eta horretarako badago gidari bat, presto dagona, jendea eramateko, baina izena eman behar da. Hori ergitea garbitzi behar da, jendea jakin dezan parte hartu nahi badu, eman behar duela izena. Horretarako, bai turismo bulegoan, badago ero telefono zenbaki bat, nahi eskero emango dut, da 6 lau bat 8 horretan izena eman da, parte hartu dezake, oinez egin behar den, ibilaldi horretan, Eta gero aparte, beste deialdi bat dago, da deialdi bikoitza bizikletan egiteko, 10etan abiatuko dena, Lekunberritik ere, estaziotik, baina kasu honetan bizikletan egiteko, eta lehenengo aukeran, Irumuga Bike Park bizitatuko da, Lekunberritik 10 kilometrotan joan etorrian egiten dana, eta horre badago aukera ikusteko parke hori nola dagoen egin, jaurtzen badira jaitsierak egiteko tarteak, saltoak, BTT eta horrelako parketan egiten dana, ezta. Eta gero badago beste aukera bat, bigarren aukera bat, BTT parke utzita, bide berdetik jarretuz gero, iristen da Gutxiko tunelera. Gutxiko tunela da, gaur egun, Europako bide berdetako tunelik luzeena. 3 kilometroko da, eta oso erakargarria, jendezko tortzen da ez duten ere tunela ikusteko, egia da, 3 kilometrotan egiten dela bide berdea. Eta horretan dira ia, 16-17 kilometro joan etorrian. Esan dudanez, 10etan da zita, zera da Lekunberriko estazioan, eta lehen bezala izena eman behar du. Leku puru mugatua dago, orduan nahi duenak ditu behar du lehen aipatu dudan telefono. Eta turismo bulegoan bertan, ditu turismo bulegoan. Eta ibilaldiaz aparte beste ekintzarik edo jarduerarik prestatu duzue? Bai, gero egiten da, urtero egiten da ere, nolabait ere pixka bat kutsu, jolas kutsuan edo didaktikoagoan ere, sensibilizazioen familiaken egiten da ginkana bat. Ginkana bat hori 11 izango da, hori bai librea dela, jende hurbiltzen da, familiakin, eta egiten da ginkana bat, lehen aipatu dudan Iskier Urjausiraino. Etorria dira 2 kilometro tardi, nahiko erraza ere, eta hori izango da, 11etan ere, eta abiapuntua lehen bezala estazioa, Lekunberriko estazioa geltokia. Eta gero egunean zehar, hainbat ekitaldi antolatu dugu. Horrek urtean adibidez, lehenengo aldiz egin genuen, Jaiatleta deituriko iniziatiba bat, Korrillatik datorkiguna, eta zentzu horretan, gobernuarekin batera ari gara lantzen, hainbat tokitan, ebentu inklusiboakoak edo irisgarriagoak ere, eta kasu honetan edadeko jendearentzat edo mugikortasun gutxiko pertsonentzat, triziklo batzuk jartzen dira, aukera izan dezaten bide berdea ezagutzeko eta bide berdetik ibiltzeko. Hori pasan urtean egin ginu lehenengo aldiz, eta nahiko ongi atera zen, eta pentsatzen dugu importantea dela ahalik eta publiko gehien erakartzea plazaulara eta eduki dezaten aukera ere denegutzala bide berdea ezagutzeko eta disfrutatzeko. Eta gero aparte, zonaldeko beste enpresa batekin izango dira paseotzoak bide berdetik, kasu honetan astuekin.
badago enpresa bat, Leitzan dagoena, Azotek enpresa, horrek alokatzen ditu zerara astotxoak, ibilaldi luzeak ikeko, mendilean edalakoak, baina aparte antolatzen ditu bizita gidatuak bide berdetik eta beraztegi barkatu eta Leitza inguruan, astoekin, eta ez zuzen ere egongo dira igande honetan hemen ekun berri. Batez be umeekin ikeko oso proposa. Eta gero aparte ipatu behar ditut, Plaza Olako hainbat artizau egongo direla, euren produktuak erakusten eta saltzen nola ez, eta aukera edarra izango da, probatzeko gure zonaldeko produktu gozoa, talua, pateak, estebeteak eta bako guzak. Eta azkeni jabukatzeko izango da antzerki zailo bat, antzerki hori tinkanarekin egiten dugun moduan, badauka kutsu didaktiko bat, eta antzerki horretan, familiaren ere, eta publiko guztionzat, da bizkala sensibilizazioa sortzeko bizikletaren erabileren inguruan, bide berdeak ezagutzeko, Eurobelo Europako ruta ere ezagutzeko, eta hori ordu bat izango da. Eta azkenik, gure zonaldeko produktuen saski baten zozketa dugu guzia. Eta normalean, zer nolako harrera daukat egun honek? Nahiko positiboa, jende asko hurbiltzen da, batez be gure inguruko jendea, Iruñerritik, Gipuzkoatik, Zakanaldetik, Utzamaldetik jende asko hurbiltzen da, eta espero dezagun guraldiak laguntzea, guraldiak beti dago, beti ari gara zeruari begira eta beti importantea da, ezta. Gori gara ja begiratzen, eta ematen du zikera nez eta guraldi bizka bat bitxua iragarri, ematen du igande guerdin arte, egongo dela Euskalbi, eta espero dezagun guraldi hona izatea, temperatura honak izango dira, hori bai, eta berriko klimarekin gaude, meteorologiarekin, eta espero dezagun horretan laguntzea esaten dudanez, guraldia laguntzen baldin badu, jendea hurbiltzen da, eta espero dezagun gu gonbidatzen ditugu entzule ikusle guztiak, eta hemen egongo gara. Gainera, autobusak ere jartzen dituzue, ezta? Ez, autobusak berak gu beti sustatzen dugu, eta lehen epatu dudanez, nola saiatzen gara eventu irisgarriagoak, ilusioagoak, eta eraberean jasangarriagoak. Zer gertatzen da kasu honetan, guk ez ditugu jartzen autobusak espreski, baina bai, gomendatzen dugu alde neurrian jendea hurbiltzea transporte publikoan, garraio publikoan. Kasu honetan, kondakoa dauka zera linea bat Iruñerriatik Lekunberrira etortzen dana, uste dut 11etan edo 11 hor jarri dugu prentsa horran eta ateratzen dela Iruñetik eta nolabait ere eskatzen dugu, aukera ezkero, erabiltzea garraio publikoa. Autobusa bakarrik jarriko da, lehen aipatu dudanez, ekainak biak egingo dugun zera da irteera, ibilaldi horretarako Iruñetik Lekunberrira egingo dugun, bizikletan egingo dugun ibilbiderako. Orduan bai izango da autobus propio bat horretarako, jendea gero Iruñera bueltatzeko, eta baita ere kamioi bat bizikletak eramateko. Primeran, jabukatzeko ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, zerbait aztu zaigu? Ipatu dudanez, hori ikusleak animatzea, egun horretan etor daitezen, eta egun horretan aukeraz balego, jakina animatzea, bai bide berdea, bai ez bakarrik bide berdea, baizik eta gure inguruan dauden baliabide zoragarriak, Aralar, Leitzaldea, Goizu eta Imotz, Arano, Araitze, ez dakitolako Arezo, ez dakitolako zonalde zoragarriak ezagutzera. Esan dudanez ez da bakarrik bizikleta turismoa, baizik eta beste motako turismo sustatzeko aukera daude, gure Plaza Ola lurraldean, Plaza Ola mendialdean. Eta, esan dakoa, ongietorriak izango zarete, animatu etortzen, eta disfrutatu gurean. Gustavo, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta zuen eguna gurekin aurkezteagatik. Eta ea jendea animatzen den, bertara gerturatzea. Eskerrik asko zuei zuen interesagatik, eta gure ezautzeagatik ere. Ondo segi, agur. Agian, ondo izan.